Kaixo guztioi, gaurkoan ere elkarrizketaren tarteari lehioa irikiko diogu hemen Hamaika Telebistan eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu EH Bilduko legebiltzarkide Oihan Etxebarrieta gurekin. Arratsaldeon, Etxebarrieta Andrea. Arratsaldeon, Zarrabeitia jauna. Eskerrik asko. Normaltasun berriaren atarian gaude, pandemiak utzitako lehendabizi krisi sanitarioaren ostean, horrek gerora giza krisia ekarri zuen, eta orain krisi ekonomikoari buruz hitz egiten ari gara. Zer nolako balantzea egin liteke? Balantzea tamalez oso iluna, ez? Uste dut, alde batetik, aspalditik mahai gainean jartzen ari ginen hainbat krisi oso begibistako egin direla, zela zaintzen krisi bat, krisi ekonomiko bat, ez? Norabide bat non mundua bere osotasunean jaten ari ginen, ekonomikoki, natur baliabideen ikuspegitik, eta uste dut krisi honek erakutsi duela, horrelako egoera larri baten aurrean, krak egiten duela denak, mundua eta gure bizitzak puntu horretara arte eraman ditugulako. Kontua da, diskursoan bakarrik geratzen baldin bagara nola bait, esaduzu, krisia hori daina kontua da jendea sufritzen ari dela, krisi honek oso gogor kolpatu duela dagoeneko oso zaurgarriak ziren hainbat sektore, ez? Eta hor, egia da ertekin, nolabait apaldu ahal izan dela momentu batez, baina sektore pobreenak are pobreago bilakatu dira, zaintzen krisia larriagotu eginda, krisi klimatikoak hor jarraitzen duz, egoera gogorra da eta orain oso urgentziazko ekinbideak eskatzen ditu, benetan pertsona askoren bizitzak daudelako, ez? Oso puntu larrian eta uste dut hori gelditzeko urgentziazko neurri batzuk mahai gainean jarri behar direla, egoera okerrerago egin ez dezan. Bai, eta baita ere, arnaz luzeagoko begiradarekin, egoera honek erakutsi digu zenolako garrantzia duen osasun sistema publiko indartsu bat izateak, zientziarengan benetako apostuak egitea, eta aipatu zuen moduan, zaintzaren elementua erdigunera ekartzea. Bai, uste dut hor gako bat eman duzula, ez? Garrantzia daukala eta salbatuko gaituenak, herri eta pertsona gisa salbatuko gaituenak direla sistema publiko kalitatezkoak, sistema publikoak guztioi erantzuten digulako, herritar guztion zerbitzura daudelako, eta ez soilik batzuen poltsikoen arabera banatuta. Orduan, pribatuan jarraitzen baldin badugu inbertitzen horrelako arrakalak handiagotu egingo dira. Eta krisi honek erakutsi digu oso argi nork zaindu gaituen, eta nork erantzun duen krisi egoera larri honetan. Alde batetik, osasun sistema publikoko langile guztiek eman dute zutenaren onena biderbi, esan dugu, jendeak hemen asko eskaini dio egoerari aurre egiteko, ez? Eta bereien onena eman dute. Eta askotan esaten genuen, arratsaldeko 8etako txaloak erantzun edo bere eragina izan behar dute ere politika publikoetan gero eta sistema publikoa sendotzen jarraitu behar da, ikusi behar dugu, non egon diren hutsuneak, non egon diren hobetzeko espazioak eta hori horretan sakondu behar dugu. Zeren momentu batean gaizki baldin geunden genekien Osakidetzako langileak, Euskal Autonomia Erkidegoko kasuan hor egongo zirela, ez, gu hartatzeko. Eta besteak emakumeak izan dira, haurrak etxeetara konfinatu ditugunean, edo zahar egoitzak itxi egin ditugunean, pertsona nagusi hauen alboan egon diren langileen ehuneko altu bat, emakumezkoak izan dira, egoera oso prekarioan lanean zeudenak, eta adibidez gogoratu behar dugu Gipuzkoan greban zeudenak, greba egiteari utzi egin zioten,
hartapen hori alik eta hobekien emateko eta egoeraren kontziente izan da, ez? Orduan, hemen argi ikusten da privatizazioak nolako eragina izan duen eta nola zaintzen sistema publiko bat, ez? Integrala horretan norabide hartu behar dugun, bestela emakumeen lan edo doakoaren edo prekarioaren bizkar utziko ditugu pertsonen bizitzak, ez? Eta hor argi dago instituzio, komunitate, herri bezala ere erantzun behar dugula. Bai, virusaren nolabaiteko intzidentzia jaitsi egin da, eta hori agerikoa da, eta datuek hala diote, baina oraindik ere segurtasun neurriak bete eta prudentziaz jokatzeko garaia da. Normala da ere, herritarrek gaurkoan ikusiko dugu, muga irekitzen da Bizkaia eta Kantabria artean, asteburua tejoaka daukagu, herritarrek ere aisialdia ere behar dute, are gehiago 2 hilabetez etxean egon ostean, baina oraindik ere mezu hori helarazi egin behar da, prudentzia eta segurtasun neurriak betetzearena. Bai, eta tamalez ez, ikusten ari garen moduan, Alemanian ikusi da, Txinan ere ikusten ari da, birusarekin bizitzea tokatuko zaigu, horri aurre egiteko bakuna bat, bide bat topatzen ez den bitartean, ez? Eta lehen aipatzen zenituen ere, zientzialariak beste 150 ez, ematen da biltza zentzu horretan, eta harin dijoaz, lanean ari direten gabe, baina oraindik ere horrekin bizitzea tokatuko zaigu. Orduan uste dut hor, ikasteko denok daukagula, nola egokitu behar dugun egoera honetan gure harremanetara, ustut eta gainera zaintzaz ari ginenean, ez? Ze garrantzitsua den ere inguruan maite dituzun pertsonekin egon ahal izatea, maitasun hori sentitzea, eta hori egiteko aukera daukagula baliatu behar dugu, baina beti ere, esaten zenuen bezala, babes neurriak handitu beharko ditugu, ikasi beharko dugu gure harreman horiek ere nola birmoldatu, baina aprobetxatu ere, elkarrekin gaudela, eta esaten zenuen bezala, aisialdia, kalea, eustut osasun, buru eta gorputz osasunak ere oso garrantzitsuak direla horrelako egoerei indartsu aurre egiteko, orduan, kontziente izan da zer daukagun, zerekin bizitzea tokatzen zaigun, eta ardura hitza, ez? Etengabe dago gure ahotan, ustut, elkar zaintzea gehiago gustatzen zait niri, elkar zaintzeko momentua da, ondoan daukazuna, zaintzeko, zure burua zaintzeko, ez? Eta komunitate benetan zaintzaile bat eraikitzekoa, ez? Eta honek balio diezagula, espero birus honi aurre egiteko aukera albezain harinen etortza, baina balio dizagula ikusteko zaurgarria garela, elkarren beharra daukagula, eta elkar zaindu behar dugula jendarte eta planeta bezala aurrera egin nahi baldin badugu, zen egoera oso kezkagarrian gaude momentu honetan, eta garaia da beste norabide batean ibiltzen hasteko. Bitartean, egutegiko horriak ere aurrera doaz, eta Euskal Autonomi Erkidegoan, hauteskundeen bezperadetan gaude, eta, oposizioko lehen indar bezala, EH Bildu alternatiba gisa aurkezten du bere burua. Bai, uste dute demostratu dugula, alternatiba izateaz gain, beste proiektu bat daukagula herri honentzako, orain arteko formulek gauden egoerara ekarri gaituzte, eta sinetsita gaude, lehen esaten nuen bezala, urgentziaz, beste norabide bat hartzeko garaia dela, ez? Planetaren, pertsonon zaintzan oinarritua izango dena, sistema publiko indartsuak babestuko dituen komunitate bat sortu beharra dugula, eta
Eta, bueno, norabide horretan Euskal Herria Bilduk, ez, lan egiten jarraituko du eta aspirazio horrekin, ez, alternatiba eta gobernatzeko prest dagoen talde gisa, ez, gure buruak, landuz, ez, lan egiten delako, ez da, hitzekin esaten, egin behar den zerbait da, eta hainbat udaletxetan demostratu dugu beste modu batean eraman nahi eta ahal izan dela egoera hau, herritarrengandik gertu egoten, eta zentzu horretan ere bai Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuan beste modu batean eta elkarlanean aritzeko prest gauden talde bezala lan egiteko gaude, ez? Bai, pandemiak marko autonomikoaren mugak agerian utzi ditu, Jaurlaritzak ere hainbat kritika jaso ditu, baina era berean azken eguretan ikusten ari garen eta ezagutzen ari garen inkestek ere diotenaren arabera gobernuko alderdiek gehiengo osoa eskuratzeko aukera izango lukete. Nola irakurtzen dira bi egoerak? Bueno, argi dago hor alde batetik, inkestek diotena diote, eta ez, jendea horretan lanean dago, horretarako prestatu da urteetan zehar, orduan uste dut hori, hor dagoela, tendentzia batzuk erakusten dituela, eta argi dago, hor, egungo gobernua osatzen duten bitaldeen gehiengo bat ematen duela, horretaz gain ere guri, egoera bat edo aurre ikusten digula, baina soziologoek beraiek ere esaten dute inoizko egoera arraroenean gaudela datu hauek irakurtzerako garaian. Gatozen hilabetengandik egun sortzen ari den testu ingurua guztiz berria da eta horrelako egoera batetan hauteskundeak egiteak, bere, ez dakit, beti incertidumbreak baldin baditugu, ez, egoera honetan are gehiago, orduan, ikusi beharko da tendentzia horiek nola irudikatzen diren hauteskundetan beraietan, baina, nik esango nukena da, tendentziak, irakurketak eta egon dauden arren, oso garrantzitsua dela hori, alden moduan, boskak posta bidez eskatuta edo egunean bertan boskatzera junda, baina tendentzi nolabait kasu egin gabe, baina inguruan ikusi duguna, sentitu duguna buruan eta bihotzen eraman da boskatzera joatea, ez? Eta ez pentsatzea dena eginda dagoenik, gu behintzat horretarako ez ginen jaio ginenez, gauzak beste modu baten egin daitezkela sinisteko, egiten saiatzeko eta gauden toki guztietan egiteko. Eta horrela egingo dugu eta ikusiko dugu ze gertatzen den uztaileko egun horretan. Bai, kanpaina hontan aipatu dugu, gobernuko bi alderdiek aipatu dutela, prest daudela formula hori errepikatzeko, zenbakiek ematen baldin badizkiete, eta asko entzuten ari garen beste leitmotiv bat da, Miren Gorrotxategik planteatzen duena, balizko ezkerreko hirukoarena. Hori posible da, ez da posible, 2020ko data gertuegi dago, 2020ko uztaileko data gertuegi dago, eta aldiz etorkizunera begira ikertu daiteken formula da. Auskizulok aipatu duzu moduan, auskalo zer gertatzen den, eta uztailaren 13an agian solasaldiak beste modu batekoa dira, baina hor planteatzen duen elementu bat, imaginario kolektiboan dago. Bai, imaginario kolektiboan dago, kontua da, dagoeneko imaginario kolektibo horretako hanketako batek esan duela, berak betiko formularekin jarraituko duela, ez? Idoia Mendia Zarina izan zuzen, berak argi eta garbi esan zuen PNV-rekin duten akordio horri heltzen jarraitzen diotela, eta beraz, aukera gutxi ikusten da alde horretatik, ez? Uste dute oso akordio sendoa daukatela, hainbat udal, foru aldundietara eraman dutela, azken urteetan Jaurlaritzara eraman dute ere bai, beraz,
zailtasunak agerikoak dira, baina, bai ikusten duguna, ez da, guk jakitun gara indar aurrerako, ezkertiarron eta bestelako aliantza bat beharrezkoa dela egungo egoerari aurre egiteko, ez? Eta demostratu da gainera indar hauek elkarlanean aritu garenean, edukien gainean eseri eta erabakiak hartu ditugunean, besteak beste, ez? Burura datorkit lan erreformaren derogazioa adibidez, herritarren eskubideak eta herritarren bizi baldintzak hobetzeko lan egiten dugula, eta horrek izan behar duela norabidea, ez? Baina, tamalez, esaten nuen bezala, Idoia Mendiak berak ez hasieratik horri uko egin dio, baina zuk zeu esan duzu, hemen gauzak asko aldatzen ari dira egun batetik bestera, eta, ikusi beharko dugu 12an zer gertatzen den, eta hortik aurrera ez nola egiten dugun lan. Bai, Alderdi Sozialista aipatu duzu, eta egunotan albiste da, ziak nolabait elkarbanatutako edo desklasifikatutako paper horiekin gertatutakoa, nolabait galen ekuaziotik ekisa despejatuz, eta Felipe Gonzalezen parte hartzea azpimarratuz. Bai, eta isiltasun gehiegi somatu dugu albiste horren inguruan, ez? Nik uste dut, Euskal Herrian jende askorentzako sorpresa zarrapatu ez duen albiste izan dela hau, baina horrek ez dio kentzen daukan larritasuna egoerari. Hitz egiten ari baikara, estatu aparatuek antolatu, finantzatu zuten terrorismo, edo estatu terrorismoa agerian geratu dela. Eta, jakin, genekin arren, edo gure buruetan papel horiek tatxatuta ez zeuden arren, albistea beti da gogorra, eta are gehiago horren ondoren, albistea publiko egin ondoren, dauden isiltasunek bereziki galen biktimak izan ziren senide eta lagun guzti horientzako, suposatzen duen min erantzia dela eta hor uste dut herri bezala aurrera egin nahi baldin badugu, hemen errelatoak, agerikoak eta konpartituak izan behar dutela, hemen jende askok esateko asko daukala eta jende askok gauza asko entzun nahi dituela, Alderdi Sozialistaren partetik besteak beste ez. Eta aurrera egin nahi baldin badugu, mailan egon behar du proposamen, egon behar dute hainbat errelato, eta hor oraindik ere isiltasun asko mingarriegi bilakatzen dira, ez? Eta guk egia da Espainiar estatuko kongresurako Felipe Gonzalezen agerraldia eskatu genuela, albistea publiko egin bezain laster, baina, oraindik ez dira, edo ez ditugu entzun beharreko hitzak, ez ditugu entzun beharreko errenuntziak, eta jendea tamalez, eta kasu honetan ez nago ez EH Bilduz ez, galen biktimak izandako pertsonak urte gehiegi itxaroten daramate horrelakoak, horrelako albiste bat publiko egin bezain laster, ez? Isiltasun horiek esaten duen bezala, hain ageriko egiten jarraitzeko, ez. Bai, isiltasuna apurtu duen bakarra Eneko Andueza izan da? Bai, berak esan zuen, ez? Horrelako horik ez lukela alderdian tokirik izan behar, baina egia da arratsaldean bertan ere bere hitzak horiek izan ez direla esan zuela, ez? Berak orduan, uste dut hemen
jende askok, eta pentsatzen dut Alderdi Sozialistan ere askok, badakitela, errelato horrekin ezin dutela jarraitu, ez? Eta eneko Anduezak goizen egindako hitz horiek sakonagoak, ez? Eta beste maila batzutakoak ere bai izan beharko luketela, eta ez Adriana Lastrak adibidez kongresuan bota zituenak bezalakoak, ez? Bai, kanpainari buruz ari gara, eta hilabeteak aurrera doaz, gogoratu behar da, apirilaren 5erako deituta zeudela hauteskundeak eta pandemiak atzeratu zituela. Orduan, bete-betean gure agendetan eta gure buruetan zegoen gaietako bat Zaldibarko Luiziarena zen, 120 egun inguru igaro dira, oraindik ere Joakin eta Albertoren gorpuak agertu gabe daude, eta oraindik ere gaurkotasuna eta tragedia erraldoi baten berri ematen digun albistea da. Bai, egia da eta gogorra da, ez? Gogoan dut zurekin hemen saioan egon nintzen azken aldian. Platoan. Horretaz hitz egiten, hori da, platoan. Honen inguruan hitz egiten egon ginela, ez? Eta ematen du mundu bat pasatu dela hori gertatu zenetik. Orduan, ez dut imaginatu nahi zer den bere Solo Luz eta Beltranen familia lagunentzako zer izan den egoera hau, ez? Eta lehenengoa noski beraietaz gogoratzea, saminean, beraiekin bat egitea, baina horretaz gain ere, ageriki eta irmoki aldarrikatzea hau eredu, eta berriz ere horretara heltzen gara, ez? Eredu privatizatzaile baten ondorioa dela, ez? Kontrol publikorik gabeko zabortegien kasuak erakutsi digu, ez? Ze beharrezkoa den gure hondakinen kudeaketa modu gardenean, modu antolatuan eta modu publikoan, ez? Egitea. Kudeaketa eredu hauek aldatu behar dute, eta malez ikusten dugun norabidea, ez? Beste bada makro infraestrukturak egiten jarraitzea, zubietako erraustegia kasu, beste zabortegi bat zabaltzeko asmoa agertu zen Zaldibarkoa gertatu eta gutxira, udalak ez zion baimenik eman proiektu honi, logikoa den moduan, ez? Ikusten ari garenan eredu bat agortuta dagoela, eredu bat tamalez hiltzailea izan dena, norabide berdinean jarraitza ez da ulertzen, ez? Eta orduan, zentzu honetan ere, kontrol publikoa izango duen sistema baten alde egin behar dugu, norabide aldaketa bat egon behar du, gure hondakinen kudeaketan kontzientzia handiagoa eta bestelako norabide batzuetan kokatu beharko genuke, bestelako aukera batzuk zabalduz, ez? Eta hori zabortegien eta gure hondakinen ereduari dagokionean, eta bestea, tragedia larri honen aurrean, ez? Lanekin jarraitzea, seniden alboan egotea besterik ez zaigu geratzen. Bai, makroinfrastrukturak aipatu dituzu, eta berriki ezagutu dugu Europako kontuen auzitegiak HT-ari buruz esleitutako txostena, eta bertan azaltzen dena demoledorea da. Demoledorea da, uste dut, demoledorea proiektua bera dela, ez? Ikusten ari gara nola Durangaldeko hainbat baserri zoragarri botatzen jarraitzen diren inolako zentzurik ez daukan proiektu baten ondorioz, horrelako txostenak errepikatzen ari dira, duela urtebete ere bai beste txosten bat argitaratu zen, ez? Esanez, antzeko kontuak. Eta uste dut, gaur goizean,
Mikel Oterok ere bai azaldu duen moduan, ez? Guri aurkeztu zizkiguten tren laster honen hainbat bondade, eta Europako txosten honek erakusten ditu, eta guztiak banan-banan bertan bera utzi ditu, ez? Europarekin konektatuko gintuela esaten zuen, Europarekin konexioa are beranduago etorriko dela dio txostenak. Aipatzen zen lur eta aire eta ureko merkantzien garraioa txikitu egingo zela, txostenak esaten du, honen beharra izango dela oraindik, orduan zertarako jarraitzen dugu, 30 piko urte berandu etorriko den proiektu batekin, herrian momentu honetan, ez, behar ez den proiektu batekin, eta eskenik gogoan dut, hau guztia hasi zenean, hainbat talde ekologistek eta adituk esaten zutela hemen behar genuena zela inbertsio egoki bat egun geneukan trenbide sarea hobetzeko, ez horrek asko lagunduko lukela. Eta hori egin ordez izugarri zorpetu gaituen proiektu batekin aurrera egitea erabaki dute batzuk, porlana jarriz, ingurugiroaren eta naturaren gainetik, porlana eta batzuen poltsikoak betetzea jarriz, ez? Herrialdearentzako egokiak izango diren infrastrukturak hobetu beharrean, ez? Eta hemen batzuek azalpenak eman beharko lituzkete, baina oso isilik daude atzoko informe hau publiko egin ostean. Bai, amaitzu aldera, kasuntan azpiegituren inguruan ari gara, mugikortasunaz, lehen aipatu dugu, uztailaren 12 igaro egingo da, eta herri honek ere aurretik emaitzak direnak direla, hainbat erronka izango ditu mahai gainean, estrategikoak diren gaien inguruan, eta hoiei heldu egin behar zaiez, azken baten aurreko legegintzaldiko balantza legislatiboa txikia da, eta mahai gainean dauden hainbat eztabaida eta erronka hor jarraituko dutelako. Bai, nik uste dut hemen egoerak eskatzen dituela bi norabidez, bata urgentziazko plan bat, hasieran aipatzen genuen COVID-ak hainbat krisi larriagotu dituelako, pertsonen bizitzetan izugarrizko eragina izaten ari dena, orduan talka programa bat ezinbestekoa da egoeraren gogorrenei momentuan erantzuteko, eta gero noski alde batera utzi gabe epe luzerako erronka horiek, ez? Eta horra aipatzen zenituen eskuartean ditugula herri bezala, baina planeta bezala, ez? Bere bizikoak diren hainbat erronka oso potolo. Horietako bat argi eta garbi da gure kontsumo egoera edo gure planeta kontsumitzeko daukagun harrapakari zen hau aldatu behar dela behingoz. Biozida munduaren akabera ekarriko duen norabide batean sartuta gaude, oso abiadura handian, eta honi frenoa emateaz gain beste norabide bat ibiltzen hasteko momentua da orain egiten ez baldin badugu batzera bueltarik izango ez duen egoera batera helduko garelako, ez? Eta planeta zaintzeaz, gure ingurunea zaintzeaz, ari garenan ere bai gure bizitza zaintzeaz hitz egin nahiko nuke, ez? Eta kasu honetan zaintzen krisia hain ageriko egin dela pandemia egoera honetan, baina luzetik datorren hau, eskuetan heltzeko eta honi erantzuteko garaia da. Emakumeen bizkar utzi izan ditugun lan hauek, baina gure bizitza sostengarri eta bizigarri egiteko ezinbestekoak diren zaintza lan hauek balorean
jartzen hasi beharko genuke, lehenik eta behin, eta uste dut jendarte bezala asko ikasi dugula egoera honetan, ez? Ze garrantzitsua den, zenbat behar dugun elkar, ez? Zenbat behar dugun gure ingurukoa zaindu eta gure buruak zainduak izatea, ez? Eta horretarako emakumen bizkar usteari usteko oso beharrezkoa izango da zaintza sistema publiko eta doako bat, ez? Eta ez oinarrituta dependentzian, zen askotan horrela ulertu izan dugu, ez? Zaintza edo haur txikienei edo haien buruak zaintzeko zailtasunak dituzten pertsona nagusienei edo dependentziaren bat daukatenei eman bartzaien zerbait. Zainduak denok izan behar dugu, zainduak izateko eskubidea denok daukagu, eta gure ingurukoak zaintzeko ardura denona da, baina ez da emakumeon obligazio bat, ez da derrigorrezkoa. Eta hor uste dut, askotan esaten dugu, zaintzeko edo ez zaintzeko erabakia hartzeko eskubidea daukagula emakumeok, eta horretarako erabaki hori hartzeko inguruan babes sistema zabal bat egon behar du osatuta, eta zentzu horretan ez, mugimendu feministak, euskal eragile sozial sindikalak dagoeneko eskatzen ari diren hori, guk ere bai programan sartuta daukagu, eta uste dugu norabide hori hartu behar dugula, ez? Dependentzia alde batera utzita, interdependentzia, ez? Elkarren behar hori mai gainean jarri, pertsona guztiak zainduak izateko eskubidea eta beharra daukagula aldarrikatu, eta horretarako hori erantzungo dion zaintza sistema publiko bat martxan jartzeko garaia da, ez? Berriz diot, emakumeen lan doakoaren edo prekarioaren bizkarrez usteko. Etxeko langileak edo nagusien edo egoitzetako langileak egin duten lan izugarri hori gogora ekarriz, ez? Hausnarketa horiekin geratzen gara, Oiana Etxebarrieta, mila esker, plazer bat. Eskerrik asko zuei beti bezala, plazer handia.